hori arte naiz, 29 urte dauzkat eta kirol saloe amorratiboa naizela esango neban. Gehien bat oin mendiko korrikan ibiltzen naiz, baina baitxabe praktikatzen ditut mendi eskixa, mendiko bizikleta eta gehien bat mendixakin erlazionautaren kirolak. Mendi lasterketak engantxa huiten dagoia esaten daue gehienek eta gurekin berbein hauen askok be hori izaten daue. Zurekin antzerako zer pasau da, Ander? Bai. Nik lehen gehien bat bizikletan ibiltzen nintzen, mendi bizikletan gehien bat, baina esautu neban nire neska, Inara Uribarri, eta bera ibiltzen zen korrika menditxik tope, eta ni hola sinitzen karreratxon bat bestia, eta azkenian engantxo eta bukatu dut. Ulertzen dut, hasieran igual laguntzaile, eta gero parte hartzaile. Hori da, bai. Askotan laguntzaile, karretara jun, nabitu hau, eta gero azkenian ja sinitzen, ostra, bani be hasi bian nahi zontan, eta horra sinitzen tope. Eta benetan erakarri egiten dau. Bai. Gainera hori, emateotzu askatasuna, menditxik ibiltzeko askar, mendi punta batera, gero bestera, eta hori, mendixa betian nik gustau izan jat, eta da modu bat, aldozula tope disfruta. Beti ben mendixa, oinarri edo jomuga. Hori da, bai. Asfaltua ez tozta hainbeste erakartzen. Ez naiz hainbeste divertitzen izan leike. Hainbat mendi lasterketa egin dituzu, baina bereziki geratzen zara igazko segama aizkorrirekin, Ander. Bai, hori da, bai. Ia ze dorsalatuko jaten segamarako, eta lasterketa horrekin gelditzen naiz. Hasieran asmoa zen hori denboria lortzia aurten be dorsala eukitzeko, eta hasieran pixka larri, gainera inzeban oso gualdi txarra, esaten eban testo lortuko, eta karreraneko txukunei neban, eta aurten be lortu neban denbora hori txea, eta aurten be horre hongoa, agarre hobetzen dugun denboria. Bueno, bakarrik dorsala lortziakin privilegiatu bat zarela esalik, Bai, hori da loterixia tokatzea baino zailagoa. Kriston premixua. Así que bai, privilegiau bat, bai. Barrutik ezagututa, benetan, espero zeben moduko lasterketia da segama, gainera zuretako lehenengo maratoia izan zen. Hori da. Eta hori esanguratsua da, ez? Bai, esaten debena, eske ezin da eskribidu. Nik hasieran esaten eban, izango da hainbeste, eta bai. Soia eta ni esate dutzut, lasterketak 52 kilometro dauzka, kilometro bakoitzian, indoiarren xero motibauta. Eta gero ja pasatzen zanean, santi espiritutik, pasio hortatik, jende mordua, danak zuri txillixo kabestia, sentitzeza hor profesional bat. Eta, klaro, nik hasieran esaten eban, gaur hainbeste euri eta dagoela, hainbeste gote, gualdi txarra, horrezta egon hainbeste jende. Baina ez, urtete San Adrianeko kobatik, errepenten azte zentzutenan kristone burrundaria, eta jende pilua, danak horren animatzen, eta bai da pasote bat. Bizin bia, sentitzeko zean, nik uste dut bizin biala. Ondo irabazitxako familia bako orduan. Bai, ondo irabazitxakoa, bai. Igaz gainera denpora bat bete biazan, hau da, korte bat markatzen daue eurek, geroz eta bajua dana, zuk zorionez bete zeben, beraz, aurten be egongo zara, eta helburua da aurtengorako, Ander? Hori da, bete neban, denboria, eta aurtengo helburua izango da denbora hori hobetzia. Hobetzen dugun, marka poli bat itxen dugun, eta hori momentuan hortarako nabil entrenatzen, hortarako nabil prestatzen, beste karreratxon batzu egingo ditugu, baina asmoa lasterketa hori itxia izango da, denbora hon bat lortzia, segama. Beti galdetzen dut, galdera hau nik uste dut, mendiko horrikala bizikin egoten izen bakoitzeko egiten doztet, ez? Segama izkorri bai, eta mendik kanpora beste pila bat dauz Pirinoetan, baina gure baiaran be badaku, mendi lasterketa politiak, gogorrak, erakargarrixak, eta hortan be, ibilitxakua da, Ander. Hori da, bai, baiaran kriston karrera dauzkau, eta niri asko gustatzen jaten bat Aloinako igoera da. Aloinako igoera pentsatzen dudala kriston lasterketia, hemen inguruan politxonetarikua,
beti segama esaten dugu, baina segama alako, baina loina bebai nire ustez hor dago. Osea, oso lasterketa politxa, gainera askotan entrenatzen dutan, Ainara bebai hangua da, lan be oinatin itxen dut, orduan han entrenatzen dut asko, orduan oso proxiatu daukat, eta urten be bertan egongo ba. Bueno, mendixa beti da hor, eta egisa da gure baiaran be, hortan be zorionekoak gariela. Aurten, ez dago inbeste edurrin, eta mendixan, normalian neguan, mendixan ibiltzia lasterketak mendi eskixekin. Bateratzen duzu, baina aurten, hankamotz geratuko zan denboraldi hori. Bai, pena. Bai, normalian ere gustatzegat neguko partian mendiko eskia itxia, eta tartian behor sartzen ditute lasterketa batzuk. Eta aurten, giruako igualdixak ez dau lagundu, eta elur gutxi euki dugu. Eta tartian pentsauta neuzkan itxia mendizkiko lasterketa batzuk, eta dana gelditzu die bertan bera. Osea, bai Altitoi, bai Andres Kaloloan izaban itxen dana Euskadiko txapelketa izan biazala, Kandantxun itxen dan beste bade bai, eta dana gelditzu die bertan bera. Justo joan zan hastian izan lasterketa bat, azkenengo montuen esan ziren, bueno, inin biadala. Eta han joan ginen, eta bintzat hor bat indou, eta, bueno, itxuroso, baina bai, goguekin gelditzuga pixka gehiago, bintzat lasterketa, eski hau du, baina beste lasterketa txon batzutuko itxeko. Ze, konpetitzeko edur gutxi, baina eskiatzeko be, fundamentuz be, ez da denboraldi hona izan. Hori da, ez da denboraldi hona izan. Horre egonga askotan horre lurra bilatzen, kesi porte hon batin, kesi beste lekun batera jun, eta hori. Baina, bueno, oin bota dause, ez dakit zenbat irango da ben, zenbat ez. Eta nolako korrikalarixa da, Ander, esan gura dut, ze ezaugarri berezin batzuk behar dira, lasterketa bakoitzak dituen ezaugarrien arabera preparatzen da lasterketa? Ni lehen esaten eban, igual nintzela esplosiboa, baina ez dakit oin udia, ni gaztian ez ondiokan, baina denbora pasatzen doinan enean, nago pentsatzen, igual geru eta karrera gogorraua, luziaua, hobeto noiala. Eta motzetan, baina hobeto igual, geru eta desnivel gehiago ekui, o luzetxu hau izan, eta hori aurrekoan maratoia inebanean konturatu nintzen, ondo noia hemen distantzian etxetan. Gero ineban beste bat motza sala, eta esaten eban, ostra, hemen hain motza ordu bateko esfortzuan, igual segama baten baino gehiago sufridu dut. Batzutan hori hain motzak sufritzen dozu, zelagia gorputza topera, igual gehiagotan. Bueno, segamatik urrengo saltua dia trail lasterketa honek. Bai, ultrak. Super ultra horreik diana, super luziak, ez dakit horretan ikusten duzu zeure burua, urrengo erronka bat izan leike edo lartxo da. Hori momentuan ez, beti esan dut, bai guztako jatela hemen Euskal Herrian itxen dan hiru handiak lasterketa itxia, baina ondiokan ez, urte batzuk joango naiz distantzia honetxetan ibiltzen, eta gero mendik urte batzuetara, igual daukaten txispa puntu hori edo galtzen dutenian, edo eta ja noianian urte batzu distantzia honetxetan ondo, igual ingo noiz baitxiru handiak edo lakoren bat, baina hain momentuan ez. Bueno, esaten daue, adinean aurrera inalaz bat, beti be, ez, distantzia luzeko probetan, ikusten dugu jentia, ez, ja adin batekin, ez dakit, kebranta huesos bat egiten. Bai, luze gero eta luziagoak, bai. Bai, hori bat edaki, zenbat nora hartzen luzatuko egun hau, eta hori, igual hogeita asko berrogei urte daukagunean, ondiokan gara igual hor ultran baten urra ematen. Bizikletia ipatu duzu, bizikletan ikusi zaitugu, altapa bera, mendiko bizikletiakin bereziki, baina errepidean ibili izan zara, bizikletiaz. Bai. De hecho, horrekin asezina. Bai, ni hasi nintzen, resistentzia kirolak itxen bizikletiak. Hasieran mendiko bizikletan, eta bai pasan nitsuan urte batzuk enduruan. Enduro lasterketan parte hartzen. Eta gero ja endurotik bai hasi nintzen mountain bike normala danok esautzen dugunak horrek lasterketa batzuk. Eta Bergarako behin ikusten eban ostra, fondua eta ondo nindo jarrela, portuak igotzen, eta fondua neukala, eta Bergarako lagun batek esan zoztan, Ander, zehantxik ez apuntatzen
errepideko lasterketa batera honek afizionau maietakoa eta bueno, venga, vale, eta azkenean berotu izostan eta apuntau ginen, bisok, eta inginuan, hane Zumaian itxendan lasterketa bat, eta inginuan eta bukatu ginuan, bisok. Erorikoa behartu ginuan, baina jaiki eta gero bukatu ginuan. Orduan, bai, esan leike bizikletan daren disiplina gehixenak probau ditutela, eta lehen esan duten bezala, gero etorri izan Ainara, bere korrikakin, eta hor bezan zoztan, venga, probago, bai, eta hori probau neban, eta poin gehixona hori korrika. Naizta, udazkenian bai hartze duten parte Euskal Herriko mendi duatloi zirkuituan. Uztartzen da bela mendi korrika eta mendi bizikleta. Eta da bai modalitate bat, hori, azkenian nire lehengo bizikleta aldoutin eta mendi korrika bai, orduan politxa. Beti mendixa. Bai, baina mendixa. Eta hori, hasi zinela futbolian. Bai, Baina futbolian gehixen okasten zai. Hori da, futbolian azkenian, hori, txikitan bakizu. Futbola dago hori asko eta hori Bergaran jolastu neban, bastakit, 8 urtera arte lan, gero ja unibertsitatean hasi nintzen, eta ja futbola laga, eta hori gehiago hasi nintzen resistentzia kirolonek eta... Era gustora? Gustora, bai, futbolian bai gustora. Aurtengorako erronka Segama Aizkorri ulertzen dut, bereziki, eta ja hori maiatzien da, eta hortik aurrera, ze, klaro, zuek udapartian ez zaiengo ondartza baten eguzki hartzen. Ez, normalian gube udapartian joaten gau Alpietara, o Pirinotara, baina bai, erronka nagusisa izango da Segama. Gero beste lasterketatxo batu sartuko ditugu, tartian Aloña, eta gero beste bat bai jauziko da, udan Alpietara baldin bagoia igualan beste baten bat bai, baina horrek ikusiko ditugu. Bueno, Segama zuk espero modua fandeixela, eguraldi apurtxo bat obi hauekin asko baino, eta sorteon, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.